Leioako unibertsitatean ikasten du neska horrek. Ziur euskera ezagutuko duela. Barkatu neska, badakizu non dagoen euskera? Perdona, no te entiendo. Vale, agur. ¿Pero cuándo? El viernes pasado, ¿te acuerdas? Barkatu, euskera es la una sana. ¿Qué dices de Sara? Si yo me llamo Yone. No, fuera, por favor. Ah, No vale. queremos. No. Barkatu, Bueno, adiós. Y eso, que yo preferí ir el sábado que el viernes. Barkatu, euskera ezagutzen duzue? No queremos nada, gracias. Baina garrantzitsua da. No, ¿dónde están? No. Leire, euskara hartitu duzu? Arrastorik ez. Ezta nik ere, zer egingo du? Ba, ez dakit guazen barrura ikusten ia, ber. Vale. Itxaron, hori entzuten duzu? Bai, goazen. Euskera! Euskera, zer gertatu zaizu? Asko kostatu zaiguzu aurkitzea. Oso triste nago. Zergaitik. Ez duelako inoz nirekin egon naiz. Baina ezagutzen zaitugunok badakigu zenba balio duzu. Eta hemendik aurrera, guztion artean, askoz ere gehiago zaintuko zaitugu. Ikusiko duzu, ben. Eskerrik asko. Sortaldeko argi berriari ari zaio aspaldi. Arratseko azken izpiari egun tagizaldi. Mular gori edakana harin lura hortan da emari. Erreka eta ibai zabalaren itxasoaren egarri. Lau haizetara egan